Felipe Cazalsen txiko grande filmak zabalduko du aurtengo sail ofiziala lehiaketaz kanpo. Pancho Villaren garaiko Mexikora eramango gaitu pelikulak iraultzaren burua zauritu ostean gazte batek bizia arriskuan jarriko du Villarentzat mediku laguntza lortzeko. Naomi Kawase zuzendari japoniarrak Genpin lanean erditzeari eta eriotzari buruz hausnartzera gonbidatu nahi gaitu. Film honek Yoshimura klinikan aurra edukitzera joan diren emakumeen unibertsoak gertu-gertutik erakutsiko digu. Pa Negre ekoizpen kataluniarrak 36ko gerraren ondorengo urteetara garamatza. Guda galdu zutenen seme da Andreu, basoan bi gorpu aurkituko ditu eta bere aitari egotziko diote haiek hil izana. Zuzendari berriak sarirako leian arituko da Sophie Heldman Colors in the Dark ekin. 50 urtez ezkonduta egon den bikote baten azken egunak kontatzen ditu film alemariar honek eta Bruno Ganz du protagonista. Peter Mulanek 70ko hamarkadako Glasgow girotu du Nets pelikula. Langile klaseko gazteek ikasteko dituzten zailtasunak dira istorioaren ardatza. Droga, sexua, glam musika, indarkeria eta adiskidetasuna. Robert Palmerren kanta ezagun batek bezala, Addicted to Love du izena Liu Hao txinatarrak ekarriko duen filmak. Adin nagusiko bi pertsonaren arteko maitasuna seme alaben ezin ulertua eta Alzheimerra ditu ardatz. Etxean jokatuko du Jose Maria de Orbek aita filmarekin. Etxean Donostiarra delako eta etxean horixe delako filmaren kokagunea, inor bizi ezten etxe zahar bat. Barruan istorio intimoa gorde ditu de Orbek. Zinemaldiko veterano batek, John Seilesek, Filipinetan girotutako ekoizpena dakar aurten. Amigo izeneko lana 20. Mende hasieran dago girotua Filipinen independentzia gerra garaian. Argentinatik jatorri euskalduneko zuzendari bat, Victoria Galardik Cerro Bayo pelikulan Patagoniako herri lasai bateko bizimodua nola puskatzen den kontatuko du, herritar bat bere buruaz beste egiten saiatzean. Eta bukatzeko Judith Kulel eta Jordi Cadena kataluniarren proposamena, Elisa K. 11 urterekin bizi izandako gertakari traumatikoaz akordatuko da Elisa eta amari kontatuko du.